Horrek adore handia eman zion Gregorri, baina denek aritu beharko zuketen berari oska, baita aita eta ama ere. Hori da Gregor deitu beharko zioketen, ekin zarrailari. Eta denek astoratuta bere ahaleginei jarraitzen ari zirelakoan, bildu ahal zuen indar guztiaz egin zion giltzari oska, itzu-itzuan. Giltza biratu ahala zabaltzen zuen zarraila, bere buruari ahoaz bakarrik eusten ziola, eta beharraren arabera heltzen zion giltzari edo behera bultzatzen zuen bere gorputzaren pisu guztiaz. Azkenean, zarrailak amore eman zuen, eta haren zarata argiak erabat esnatu zuen Gregor. Arnaz hartuz esan zuen berekiko, ez dut zarraila gilerik behar esan, eta heldulekuan ipini zuen burua atea erabat zabaldu ahal izateko. Atea era hartan ireki behar izan zuenaz, ura zabal-zabalik egonda ere, Gregor ez zegoen agerian. Lehenbizi, astiro biratu behar zuen ate egaletako baten inguruan, eta kontu handiz gainera, ez bazuen bizkar gainera zerraldo erori nahi gelan sartu aurretik. Mugimendu zailarekin ari zela, beste eseri erreparatzeko asterik gabe, arduraduna entzun zuen, ozen bat jaulkitzen. Haizeak txistu egiten duenean bezala, eta atetik hurbilen zegoena ura zenez, eskuaz aho irekia zapaldu, eta astiro atzera egiten ikusi zuen, indar ikusezin jarraitu batek usatuta bezala. Amak, arduraduna bertan egon arren, gaueko ilea banatuta eta tente, besoak gurutzatuta aitari begiratu, Gregorrengana bi urratz egin, eta bere inguru guztian zabaldutako gonaren erdian jauzi zen, aurpegia bularrean eskutaturik. Aitak, bekozko ilunez estutu zuen ukabila. Gregor berriro bere gelara bultzatu nahian bezala. Egongelaren inguruan, zalantzati begiratu, eskuez begiak estali, eta negarrez hasi zen bere bular mardula dardarka jartzeraino.